Feminismoa, emakumeen eta gizonen eskubideen berdintasunaren defentsa bezala, gure herriko, gizartearen, enpresaren, politikaren eta erakundetako agendetan sendotzen ari da. Baina arau esparrutik arago, gizartearen eskaria geroz eta handiagoa da. Eta zeintzuk dira emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunei aurre egiteko ditugun erronka nagusienak? Bat, emakumeen eta gizonen belaunaldi berri bat sendotzea. Bi, indarkeria matxistaren aurkako borrokari lehenbailehen ekitea. Eta hiru, emakumeak individualki eta kolektiboki ahalduntzeko dinamikak sustatzea. Horregatik, berdintasunaren aldeko apustua eta feminismoaren ikurrina gure egiten dugu. Emakumeen eta gizonen eskubideen berdintasuna defendatzeko postulatu feministarekin bat eginez. Eta gure erakundeek izan duten arau esparru juridikoa oinarritzat hartuko dugu berdintasunerako politikak bultzatzeko eta garatzeko. Baieztatzen dugu Euskadiren etorkizuneko erronkek, hala nola klima aldaketak, ekonomia digitalak, gizarte kohesioak, bizikidetzak, edo Europako eta munduko kontzertuan nazio gisa aitortzea lortzeak, gure herriko emakume eta gizon guztien talentua eta ekarpena eskatuko dutela. Beraz, inoiz baino beharrezkoagoa da genero ikuspegia prozesu guztietan txertatzea, esparru, maila eta politika guztietan ezarriaz. Genero berdintasunerako politiken izaera eraldatzaileak berekin dakar justizia, askatasun, errespetu, garapen eta ongizate handiagoa.